Itzuki irratia, geure, geurie. Itzuki irratia, oh yeah. Itzuki irratia, geure, geurie. Ongi etorri dan hori, hauna itxuki irratire. Bueno, bakizuie, dauzela gauze importantiek eta bigarren puntuko gauzek. Eta gaur, segaz gatoz, Bizkaiako minbiziaren aurkako elkarteak kilometroak gehitzen ditu prostata minbiziaren aurrean. Ekimen bat dau hor, oso baliagarriz dau herritarrantzat, danantzat, gizonezkuentzako gehien bat. Eta hau, balorien imitzeko, etorri da gaur itxuki irratire, geugaz, Oiana Urrasa. Tokiko garapen arduraduna. Zelan zauz, egunon? Ondo ego, kaixo. Bueno, lehenengo eta behin eskerrik asko etortik gaitxik. Zuei hemen gonbidatxagatik, ona gonbidatxagatik eta aukera mateagatik hau zabaltzeko. Bai, hau oso garrantzitsu da, Oiana, eta bakizu guke beti prest. Bueno, esan dute moduen bera da tokiko garapen arduraduna zara, ez da? Hori da. Minbiziaren aurkako Bizkaian, Bizkaia edo kontra el kanzerren Bizkaia. Hori da. Bueno, ia lehenengo eta behin, zelan azalduko zanzune hau ekitaldi hau, zehazki, bigarren Bizkaia Bike ekimen hau, zelan daulotute prostatako minbiziaren kontrako borroka honegaz? Bai, hori, bigarren edizioa da, eta prostatako minbiziarekin lotu dugu ekintza hau, ez? Bike ekintza hau. Normalean txirrindulari asko daudela orokorran, eta ez gutxitiak, baina asko gizonak direlak orduan. Lotu kirola, osasungarria dela, minbizi orokorra prebenitzeko kirola edo aktibitate fisikoa garrantzitsua dela, eta bestaldetik, prostatako minbizian fokoa jartzea pentsatu dugu edo pentsatu genuen garrantzitsua zela. Ez? Azkenean, gizonen artean da intzidentzia gehien minbizi mota delako. Orduan, horri buruz hitz egin behar dugu. Ze idea ona, ez? Bai, ez dakiz eitxik, enbeste txirrindulari gizona diez ganera. Hori da, eta kirolarekin lotuta, parte hartzeko, ez? Azkenean, ekintza honekin, helburu batzuk lortu nahi ditugu, ez? Alde batetik, hori, prostatako minbiziaren eta ikerketaren garrantziaz kontzientzatu eta ikuraraztu, eta baita ere, hori, kirola egitea ere komenigarria dela, baina ez hori bakarrik, ez? Hori orokorrean badakigu, baizik eta ze garrantzitsua den detektatze goiztiarri egitea minbizi mota guztietan baita ere prostatako minbizian, ez? Eta gauza horietan, ikusten da nola gizonei orokorrean kostatzen zaiela pizkat gehiago parte hartzen horrelako programaten, kasu honetan ez dago programarik, baina hortik horragoaz, ez? Bularreko minbiziarekin eta ondesteko minbiziarekin gertatzen den bezala, badago Europar Batasunak emandako gomendio bat, eta hori jarraituz, Euskadin prostatako minbizia goiz detektatzeko programa bat esartzeko, azterlan pilotu batean aurrepasoak ematen ari dira, hori oso berri ona da, eta hori izango da beharrezkoa den gauza bat, baina bigarrena da, gero hori martxan dagoenean parte hartu, ezta? Eta horretareko batzutan kontzientziatzea, horri buruz hitz egin, eta bar.
eta naiz eta oraindik horrelako pilotoa martxan zegon, gizonen artean, zerbait nabaritzen baldin baduzue, edo ezer nabaritu barik, baina adinagatik, edo medikoarekin komentatu. Eta momentu honetan dauden frogak, adibidez, ondesteukimena, edo PSA proba, edo medikoak ikusiko du zein izan daitekene komenigarriena, hori egin, ez? Minbizi mota guztiekin gertatzen den bezala, gero eta aurrerago detektatzen denean, gero eta errezago da guztia, eta batzutan lesio prekancerigenoak, ez? Minbizia izan baino lehen detektatuko ditzakegu gauzatxo batzuk, eta hor tratamendu jarri edo egin behar dena egin eta saiestu. Bai, nik aldot esan, nolan pertsonalki, 40 urte zorizondu nahien edo urte inzatenin bete, dazterketie ganera 2 minutuko gauze bada, osea, erreza tarin. Osondo, sorionak eta espero dut, zuk egin zenuen bezala, gehiago egitea. Vale. Eta, da zeitzik aukeratu duzu 30 kilometroko errenkoari, zer simbolizatzen daue zuen ustez minbiziaren prebentzio eta ikerketaren ikuspegitik horreko 30.000 kilometro? Zifra bat jarri behar genuen, eta kontutan eduki dugu zenbat pertsona eman zuten izena, ez? Kasu honetan, edizio honetan, 340 pertsona. Eta, gutxi gora bera zenbat egiten dituzten, irtetzen direnean, zifra bat jarri behar zen, eta, erronka galanta da, ez? 30.000 kilometro, baina uste dut lortuko dugula guztion artean, ez? Ekintza honetan parte hartzea alde batetik da izena ematen, ez? Kasu honetan izena emoterakoan diru bate jartzen da, diru horrekin ere prostatako, gero hitz egingo dugu horri buruz, prostatako minbiziari buruzko ikerkuntzak ere bultzatzen dira, eta aurrera ematen dira. Eta maiotekin, azkenean ikusteko, eridokin, irtetzea edo etxean izan da txirrindulari estatiko batean egin, grabatu edo argazki batzuk egin, eta sare sozialetara igo. Kasu honetan guk ikusteko hori jarri behar da almohadilla, Bizkaia kontra el cáncer, guk ikusteko bestela bakoitzaren sare sozialen agertzen diren gauzak ez digutu ikusiko zinose etiketa, baina etiketa horrekin nahi duguna da bebai, igual kaletatik gurekin edo gure mai informatibotan gelditzen ez direnei heldu, ez? Edo gure mezuak, gure ekintzak gehiago zabaldu nahi dugu. Eta pertsona guztietara, bai gazteak, bai gizonak, bai emakumeak edo adineko pertsonek. Eta horregatik, ekintza ezberdinak egiten ditugu helburu horrekin. Bai, ondo da, ganera holan, zeuk etiketaten bazu nintzen zuen hori, beste bateri bebai alzazu anime, baitzeko bardine. Vale. Eta esan zuen 300 piku pertsona izila apunte, eta horretako maiota, eta ez dauienak egin, zelan aldaue parte hartu? Zelan aldaue egin ekimen horretara pauso bat ez dizenak apunte, bizarko edo zer da? Bihar, justo hemen Bermeon eta Durangon, Matxitzako tekatet, txirrindulari kirol taldeari esker, ekintza berezi bat daukagu, bigarren urte izango da berriro, eta egingo dutena izango da hemendik irtengo dira goizeko 7:30, Durangoraino joango dira, hor Durangora gutxi gora bera, 10:20 gutxi gora bera helduko dira, hori espero dute, eta hor gure voluntarioek Durangon Bermeon gertatzen den bezala, tokiko batzat daukagu, eta voluntariei beti eskerrak eman behar diegu, eta osenki esaten dugu, mai informatibo bat egongo da,
habituallamendu bai frutekin eukiko dute indarrak errekuperatzeko, hartzeko, eta gero bidaia itzulera egiteko, eta edo norke ekintza hau bultzatu nahi baldin badu, hurbildu dezake, hurbildu daitezke bai Durangon egongo den maila, gobizeko hori 10-tatik 11 arte, eta hemen Bermeon printzipioz ordu bat erditara edo terditan helduko dira, ez? Ailegatuko dira berriro ona, eta gure voluntariak erreten lameran, justo hor gainera hor dakagu udaletxak usten digun lekuak batzeko, gero horri buruz ere hitz egingo dut, eta hor voluntarioak egongo dira, bai ekintza honi buruz informazio ematen, bai gure elkarteari buruzko informazio ematen. Ze, badaude ekintza hauek ikerkuntza bultzatzeko, kirolaren garrantzia ere azpimarratzeko, ez? Elikadura osasungarriaren garrantzia azpimarratzeko, eta hori guztia normalean dakiguna, baina baita ere gure elkarteak, minbiziaren aurkako elkarteak, doan eskaintzen duen edo ditugun zerbitzu guztiei informazio emoteko, ez? Minbizi diagnostikoren bat dagoenean, bai gaixoentzat, bai eroen familiakoentzat, badaukagun gauza ezberdinak kasu honetan, ez bakarrik arreta psikologikoa eta soziala, baizik eta tailer mota ezberdinak, maileguak, adibidez hile ordea, edo aulki gurpilduna batzutan beharrezkoa dela momentu batzutan, gauza ezberdinak informazioa jasotzeko. Horretarako esan nahi dut, aprobetxatuko dut irratian nagoela, gure telefonoa doakoa da bai, eta 24 ordu dago irekia eta urte osoan zehar, da 900-136. Telefono horretan, informazio, bai elkartari buruzko informazio guztia, minbiziari buruzko informazioa, kontu zibili interneten bidatzen dugunean informazioa kontrastatuta egon bar dalako. Kontuz internetegaz. Hori da, eta orduan, bai telefono horretan, bai gure web horrian, asociacioncontralcancer.es, web horri horretan ere, fidagarria den informazio nahikotxo dago, eta, hori askotan ez da oso seguna. Orduan, nola lagundu ekintza honetan, nola bultzatu? Edo maila hauetara hurbildu, edo bestela, ere bai, gure Instagramen jarriko ditugu, adibidez, matxitzakokoek ingo dituzten argazkiak, gure Instagram da _Bizkaia, eta kas, eta hor, egongo jarriko ditugu, bai, nola joango den biharko ekintza, ez? Esango dut bai, hori bihar izango dela, baina igandean Jurretako udalak, bere bigarre edizio honetan berriz, egingo dugu, antolatu dute ibilbide bat, Zornotzaraino joango dira eta itzuli, eta, gero sosketa batzuk egongo dira, eta hori guztia, eta hor bai, gure voluntarioek, berriro voluntarioak ez, voluntarioen garrantzia, beste mai informatibo bat jarriko dute, eta hor egongo dira, informazio ematen, ekintzan laguntzen, eta orduan, hori guztia. Gaur goizez, Bilbon, kasu honetan Bizkaia plazan, urte osan zehar, egongo dira, orduaren arabera gauza batzuk ja izan dira, eta beste batzuk izango dira, oraindik ez diralako izan, baina, ekintza hau bultzatzen dituzten pertsona ezberdinak, ez? Egongo dira hor plaza horretan, eta egongo dira hori, txirrindula bizikleta fijo batzuk,
Eta bai, horra, bai, igo daitezke, hortik pasatuko direne pertsonak, kilometroak gehitzeko, ez? Konta kilometros batekin, Ze ondo. eta oso ekintza, espero dugu, polita, esan digutena orain arte egin dutena, ondo doala, Bai. baina, hori, ekintza, azkenean zerbait simbolikoa, baina garrantzitsua gauza hauei buruz hitz egitea, eta guztion artean mezu hauek zabaltzea. Bai, no, eta purtsu bete normaltasunez, ez da? Da ganera txirrindu estatiko bat ikusti kalien, hor kilometro ekitzen, alzuie bidizo txiki betekin, eta oianak esan dagoen moduen, kontra el cáncer /baja Bizkaia, Hori edo da. bebai, almohadilla Bizkaia kontra el cáncer, Bizkaia korda Vegas, Hori da. eta hor argazki batzuk izen. Bueno, insuberba purtsu bet, oitxura osasuntxuek, azterketa motak, gehien bat gizonen txako, kirola, azterketak, zeu zer gizau okinbidu kontutan, horreko oitura osasuntxuek aurrera eruteko, oneri buruz? Bueno, kasu honetan, ikusi prostatako minbizari buruz hitz egiten, zeintzuk diren arrisku faktorek kontutan hartu behar ditugu, ezta? Barkatu. Alde batetik adina, hori ezin dugu aldatu, ez? Eta intzidentzia ikusten da 50 urtetik aurrera areagotzen dela. Horregatik, beti da garrantzitsua, ikusi, ez, adiegon prostata hortik zeo zer arraroa sentitzen baldin baduzu edo, ez, badute, baina, hori, 50 urtetik gora, gehiago, ezta? Vale. Beste arrisku faktorea da familian aurrekariak, ez? Kasuen 10% erentziazko osagai bat dute. Orduan, bakoitzaren familian beste kasuren bat baldin badago edo izan badu, orduan, medikoarekin komentatu, adiago egon. Bestaldetik aldaketa genetikoak, abraka bat eta abraka bi genen mutazioen arriskua areagotu dezakete. Hori normalean medikuek ikusten dute eta jarraitzen dute hortik arriskurik handiagoa dagoenean, bale? Eta minbizi mota guztiekin gertatzen den bezala, dieta, ez? Edo osasuntzu zelan bizigaren, no? Hábitos de vida, esaten dan, ez? Hori, dieta, nahiko ezaguna da, baina, errepekatuko dugu. Koipe, haragi gorri eta esneki asko duten dietek arriskua areagotu dezakete. Orduan, fruta gehiago, barazki gehiago, lekale gehiago, hori, dakiguna, ez? Gero, alkoholarekin eta tabakoarekin, kasu honetan, bizmiztimotakin lotzen dira gehiago, adibidez biriketako minbizarekin, baina, cuando hablamos de vida saludable, o de hábitos de vida, horiek ere kontutan hartu behar ditugu, eta alkohola badakigu, ez dala oso gomengarria, eta tabakoarek hori da, eta tabakoak saiesten baldin badugu, asko sobe, hori da. Oso ondo. Bueno, nik uste dute azkanien, geratu askola galdera pare bat, Bizkaiako minbizaren aurkako elkarte honek, ikerketa proiektu asko babesten dauz, ikusi du horre CID, bebai biogune eta Euskal Unibertsitateko bitartez. Ze datu alzu konta, oneri buruz, ze garapenoten da? Momentu honetan, hori, seguk elkarte moduan, bultzatzen dugu alde batetik ikerkuntza, minbizo mota guztien ikerkuntza, baina prostatako minbizia tokan intzidentziagatik, hasten duguna gizonen artean lehenengoa dela, eta gizonen artean heriotza kausa minbiziagatik denean, hirugarrena, biriketa eta ondesteko minbizien atzetik. Claro, horri buruz hitz egiten dugunean, jende, edo, kasu honetan, gizon askoi tokatzen zai, ezta? Biztanle asko, azkanien gizonak eta, asko, bai. Horregatik, momentu honetan, badozkagu 7 prostatako minbizi proiektuak martxan. 7 proiektu hauen diru kopurua da 1.805.711 eurokoa. Hori ez da gitzi, eta guztion artean, azkenean, diru bilketetan, dirua sartzen, txulepekotan, dirua sartzenei esker, baskidei esker,
esker. Beste eskintzetan, adibidez, hori prostatako minbiziaren aurkako baik honetan parte hartu dutenei esker. Adibidez, matxetxako taldekoek ere iaz emaitza bat eman lortu zuten eta eman ziguten elkarteari. Gauza guztien horiekin egin ditzakegu ikerketa hauek, ezta? Eta ikerketa 7 hauek, hori bi ikerketa zentro hauetan banatzen dira, zik biogunen eta EHU, ez? Lehen UPV esaten genuen. Euskal Herriko Unibertsitatean. Hori, Euskal Herriko Unibertsitatean. Ze aldugunean, hemen ikerlari on eta asko dauzkagu, eta aldugunean ere saiatzen gara ikerketak eta ikerketaren laguntzak hemendik geratzea bebai. Orduan, hori azpimarratzeko da eta hori da. Bale, Oiana, babitu, lehen azkenengo galderaren baino hau, emongo txut zeuri eskerrak honet hortik gaitxik, ze oso lan handiz eitzen zuie, eta horrein 7. esan zu, bai, osta bere imingu hor fokuen, bolondrezan garrantzize. Bai, hori, ja, esan dut, baina errepikatuko dut, hori da. Gure eskerrak eta voluntarioek egiten duten lana, zabaldu eta eskertu behar dugu, ez? Azkenean, gaude langile batzuk, profesionalak, ez, elkartean, baina egiten ditugun hainbeste gauzak voluntarioei esker da, ez? Kasu honetan, adibidez Bermeon, 17 pertsona daukagu tokiko batzan, ez? Kasu honetan, 16 emakume eta gizon bat, berriro gizonen... Aldarrikapena imidean, gizonak apunteteko. Hori da. Eta, haiek ere, batzen dira astero, astelenero, asteazkenero, eta ostiralero, zeiretatik 8 arte, erreten lameran horre dagoen tokian, daude kanpotik kartel batzuk, ez? Eta ateak irekita daude Bermeko, edo beste herritako norbaitek jakin nahi baldin badu zeo zer gehiago, ez dakizer, horra horbildu daiteke, eta haiekin egon, haiek pospozik egongo dira eta salduko dute, eta, lehen esan dudan bezala, gure telefonoan, ez? 900-100-036, eta, beste telefono bat eta beste harrematenetan jartzeko beste erabat utziko dut, ez? Nik laneko daukadan laneko telefonoa, da telefono mugikorra, eta WhatsAppen bidez edo, ere harremanetan jarri dezakete, eta da 66-6-2-2-8-7. Orduan, gure helburua da minbiziari aurre egitea, ez? Prebentzioarekin, tratamenduak eta ikerkuntzak aurrera bultzatzen horrek bizitzak salbatzen dituelako, eta mezu hauek ere komunikabidei esker, kasunetan bezala, eskerrak zuei ere bai, zabaltzen, ez? Eta guztion artean, mezu hauek, gomendio hauek zabaltzen baldin baditugu, asko zobe. Eskerrak emongo txago Oiana Urrazari, etortik gaitxik hauna, itxuk irratire, geure irratire. Minbiziaren aurkako Bizkaia edo kontra el kanzeren Bizkaiako tokiko garapeneko ardura duena okin joamen. Eta honetan egunetan zehar botaku, eta nahi kantxako esaten, zelan alzuien parte hartu berak esan dauen moduen. Almohadilla Bizkaia, euskeraz, Bizkaia kontra el cáncer dana junto, edo kontra el cáncer / Bizkaia, hor dako zuia aukeri esare sozialetatik segiteko, anime ekitaldi honetara, espadan etxetik, txirrinduen, edo txirrindu estatiko bategaz, eta ganera, beran WhatsAppa emondau, bitu zeman, holan alda ikusi, zelan arduretxon berari bebai, Oianari, beran WhatsAppa behitxiozku, 66 zazpi 2-2-2-8-7. Ondo esan dut, ezta? Oso, no? Eta, eta gero, 24 orduko telefonue, 900-036. Hori da. Bale, eskerrik asko, animo asteburuan, eta ia ikusten magana nortik ekitaldiren baten. Ziur baietz, mila esker. Zeuri.